Egin lehenengo deialdi bat, en plan, ba, gure burua proposatzen hori hileko. Ta bere sorti, ba, jarraipen bat ematearen, ba, ikusi zelako bai zegoela gogua, etzen ia ezer zehaztu han laudean, baina bai gogua egoala, eta, bueno, pues, idea horretatik ez, elkar topaiteko egun bat edo egun batzuk antolaketako idea horretatik. Bai, zentratu garela pizkat hori botere harremanetan eta elkarren zaintzan eta harreretan eta holan. Eta bueno, pizkanaka zaila da, ze dauzkagu oso barneratuta. Baina behintzat, hausnarketa hori badago. Orduan, nik hori oso positiboa ikuste dut. Hausnarketa bera egotea. Nik uste dut alternatiba batez be eremu horretan oin lantzeko gauzela, eta asko deko gula aurrera itxeko, eta berez errezena dela, ze norberatik hasi bida, ez? Osa, norberatik hasten da nira bada, ez tozu bier ez lurrik, ez tozu bier materialik, zure txipaldaketigaz nahikoa da, ja ez tegoa lizezati, sistemak ez tozte izten etxe bat okupetan, ja zuzara aldatu izatena. Ezen nik uste dut zatozela ikesten eta beti zesura guan, ni entzuten joango naz, nik ez dut parte hartungo, baina eskenien beti dau nonok botaten deuen zozer edo, zugan ezen, epa, nien hau doz edo, bua, ke buena doz nada, imagino lan izango gaza, baina nik uste dut azikera baten asko etorten garela intentzinoa zentzuteko, eta gero banano botaten deuen nien la idea estrella edo formula magikoa zesura, bua, ke buena edo, edo ez edo nahua doz, eh? Jarraikortasun hori ikuste dut positiboa ba hori, elkar ezagutu algarelako gehiago, ikuste zakegulako bakoitzaren hori bilakaera, komunean jarri alitugulako gauza pilak, bitarteko pila egon gara, osean, komentatzen hori bitartekari produktiboak komunean jartzearen, eta bakoitzaren zat izan ditzake onura pilo bat, nire ustez. Kontua da, gaztetxeak horren aurrean zer aportatu ala baina. Azken bende batean da, jende gazte bat antolatuta dagoena, aurkitzen duzu gaztetxean, jarrera kritikoakin, errealitateakiko, eragiteko gaitasunakin eta errealitatea aldatzeko asmoakin, ez? Eta gero gaztetxean funtzionan duz egin da, autogestioa eta asamblea da. Eta alternatibe eta askotan hitz egiten duenean, asamblea edo demokratizazio edo parte hartzia izan, parte hartzeana oso aintzat hartzen duen idea bada, eta autogestinoa baita, ez? Oda, bizitzako alor guztietan nahi dugun gauzak, horiek dauz ja aplikauta gaztetxean. Eta, bueno, horratik izan alda eredu bat, edo idea bat, edo abia puntu ona, ez? Osa, bertako logika eta eredua beste esparru bat atzutara zabaltzeko. Gazte asanbladaren ekintza ez mugatzea soilik aisialdira eta kulturara. Irekitzea gure bizitzako beste esparro guztietara eta... Nietzako hau bakarri da puntu bat, martxoak bost beste puntu bat izango da, baina helburu batera heltzeko bidie margosteko da, ez? Eta danak esaten bian, jo, hau ezin da gelditxu hemen, da? Ez da gelditxuko hemen zuk jarraitzen badozun horregaz. Zuk pres bat zauzen diskurso horretatik urtetako eta zozerrera ikitzeko, baldintzak bai badeko zuz, martxoak bostien topaketa batzu dauz, ez ganera gaztetxetaz gazte asanbladan bakarrik lantzeko, zu nahi dozun edo zein alor lantzeko, eta gero apirila bederatzen barriro elkartuko gara gaztetxeta gazte asanbladako eskualde, oza nahi deuen eskualde guztietakoak. Hortu, niretzako ja ez daten basun ez dagoela alternatibak eraikitzeko modurik, zu zure burueri oztopoak eta itxak izagartzen zauzelako da, ze gazte mugimendue ja martxan dau eta tren hartu dira.
gauzak aldatzen jarraituko dugu. Guztiok indarrak batzen baditugu, ezingo baitgaituzte gelditu. Gazte eta ezain gazteen indarraz lortuko dugu. Ez dugu etxiko. Gora gazte asamblean eta gora gaztetxeak! Gora!